Elkarri promesa egin zioten bizitzan ez zirela elkarrekin egongo, baina ilondoan bai, eta betirako. Azkenean, emakumeak lortu zen gizonaren hilobiaren ondoan jartza berarena. Bakoitza bere bikotarekin obiratuko zuten, baina haiek elkarren ondoan egongo ziren, ondo-ondoan, elkarri eskomateko moduan. Dorisek zoragarri iristen zion emakumearen amodiozko historiari, kementsua zela emakumea iristen zion, eta azkenean garaia atera zela maitasuna. Nolabait, erdietxe egingo zuten azkenan elkarrekin egotea. Meredith Budadiz idazle galestarra ez etorrin bat. Meredithek Doris baino gehi urte gazteagoa zen poetak, ez enon hartu nahi ala behara. Are gutxiago gizarteak ezarritako kondena hori. Latza egin zitzaion Meredithi kontakizuna. Latza alde batetik ilarrietan bizenak idaztea. Pertsona bati biziozan lotuta egongo zarela onartzea. Eta latza beste alde batetik amonari gertatu zitzaiona. Ez aldago bizian bertan norabidez aldatzerik, beste bizitza bat azteko aukerarik ez aldugu. Meredithen ondoan afaldu nuenik, Alan Jameson eskoziarra aurrez aurre genuela. Alan zeldan irletakoa da, baina Edimburgon bizi da orain. Kontatu nion Alan irrokal aldean lan egiten duten arrantzaren kontua, eta nola aitak askotan aipatzen zuen portu izen bat, Stornoway.